Kaixo, Koldo naiz eta hau Euskara OK kanala da, Euskara zuzenaren kanala. Baina gaur ez dut euskerazko hitz edo samolde okerren bat zuzenduko, baizik eta TikToken bertan topatu ditudan bideo batzuek euskarazko pare bat hitzi buruz ematen dituzten azalpen okerrek. Bideoiek erdaraz eginak egoten dira ia beti eta horregatik hain zuzen ere bideo honetako azpidatziak erdaraz ipiniko ditut. Horrela, erdaldunek ikusi ahalko dute zein den hitz horien benetako adiera. Lehendabiziko hitza ilargia da, eta bideoietan esaten da hildakoen argia esan nahi duela, baina hori ez da egia. Hil zati horrek ez du hildakoa esan nahi, baizik da ilargia hain zuzen ere, eta loturik dago euskerazko hilabete edo hitzarekin, bai? Hil hontan ere esaten dugu, bai? Hizkuntzalaren arabera hil hitza zen aspaldi ilargia esateko modua hain zuzen ere, eta horren arrastoa gelditu zaigu zenbait hitzetan euskaraz. Adibidez, hilgora eta hilbehera hitzetan. Hitz horiek ilargia gora eta ilargia behera esan nahi dute, eta ilargiaren aldiak dira. Beraz, hil argia edo ilargiak berez ilargi argitsua esan nahi du, hain zuzen ere ilargi betea izango litzateke, eta gogoratu behar duzue, ilargia leku askotan, hizkuntza askotan erabiltzen dela denbora tartea neurtzeko. Ingelesez bertan loturik daude moon hitza eta month hitza. Beraz, ilargia ez da hildakoen argia, baizik eta ilargi argitsua edo lako zerbait. Beste hitza basamortu hitza da. Eta askok bideoietan esaten dute baso hila edo esan nahi duela. Mortu hitza lotzen dutelako muerto erdarazko hitzarekin, baina ez dute zer ikusirik. Berez, bortu da. Iparraldean, Zuberoan eta holako lekuetan, bortu hitza erabiltzen da goi mendia edo mendi tontorrak edo mendi tontor ingurua adierazteko, eta gehien bat Pirinetako goi mendietako larreak edo aipatzeko erabiltzen da. Eta bestalde, baso hitzak ere jatorrian badirudi, ez dela bakarrik zuhaitzez betetako eremu bat, baizik eta jenderik bizi ez den lekua. Hortik dator basatia adibidez, bai? Orduan, basa mortua ez da hildako basoa edo alako zerbait, baizik eta jenderik bizi ez den goi mendi ingurua edo. Horregatik, gero, beranduago hitz hori erabiltzen zen, areaz betetako basamortua adierazteko. Bestela, euskaraz horlakorik ez zegoen, areazko desertuak adierazteko hitzik eta basamortu hitzak horretarako erabiltzen hasi zen. Hori da, hitzaren benetako etimologia edo jatorria.